orain, bertsolariak eta bertsozaleak denean aitzindari izan behar eta bertsozale elkartearen lehendakaritza eredua ere aldatu egin da. Talde lehendakaritza bat du bertsozale elkarteak. Eta talde horretako parte dugu Maialen Lujanbio, gaur gurekin duguna. Eta badakizue zuek ere, zalantza asko eta dudak eta sortu dituela eredu aldaketa honek. Eta gainontzeko hiruroi eskatu behar dizuet, Maialenik galdetzeko lehendakaritza eredu berri horren inguruan dituzuen zalantzak edo kezkak edo, eta Maialen bazuk handuzun neurrean erantzun. Hiru urte pasata ez dira ugari, finalean perfecto zu bazara ari, txapel jartzaile hoi da dena lehendakari, zuk jantziko aldiozu zeure buruari, zuk jantziko aldiozu zeure buruari. Olakorik oraindik enuen ta entzun, ez da gertatu eta ezin dut erantzun, nahiago zuri jantzi aukera dan kasun. Ia plazer horixe ematen didazun, ia plazer horixe ematen didazun. Batzuk senyora eta batzuk kaballero, zortzi persona, zortzi firma, zortzi ego, naiz olakorik inork ez degun espero, hor zeinek sinatzen du zorrikan balego, hor zeinek sinatzen du zorrikan balego. Lasaizu horregatik moldatuko gera, gonbidauko zaitu zuzeu sinatzera, laboan kantuekin jarria aukera, egoak ebakita batzutan hobeda, egoak ebakita batzutan hobeda. Zortzilen hor bakarrazan moduan, eta disputako gor sortzen dan orduan, aizazu Maialen hau jakin nahi genduan, azken erabakia zenek hartzen duan, azken erabakia zenek hartzen duan. Kontu horiek ziren lehen zuen denboran, ia egiegitan, ia jefean nordan, orain aldatu eginda gabiltzakan oran, horizontaltasuna dago orain modan, horizontaltasuna dago orain modan. Horizontaltasuna zuen zaintzailean,
itxurak egin. Donostian hanbertan ze urte kopuru, iazkoa mungian eneze apuru, aurten parainainen da naparrak helburu, berso eguna algortan noiz egingo dugu, berso eguna algortan noiz egingo dugu. Mungian izan zuen lehenengo bataio, ta gero barainaina ta indarkaraio. Zenbat lurraldetasun beste hainbeste saio, lasai marroia laizter iritsiko zaio, lasai marroia laizter iritsiko zaio. Zortzi lagun taldean banatzeko lanak, gauzak ondo egiteko gogota afanak, baina zail izango da beti elkartzen danak. Isunik izatea du joaten ez danak, isunik izatea du joaten